Hvad skulle jeg ellers gøre med det? Ja, der er måske nogle ting, vi godt kunne gemme. Ja, du kan jo ikke passe det. Det er jo lidt det, jeg mener, vel. Jeg synes bare ikke, du behøver smide det hele uge. Vi kan jo ikke gemme Resten of Livet Forever filmaren prentsaurrekora eta taldeko kideak aurkeztuko dizkizuet beste aldetik onaino gurekoin daude. Jonas Bagger ekoizlea, Mette Munk Plum antzezlea, Frele Petersen zuzendaria, Jette Sodengard antzezlea eta Ole Serensen antzezlea. Galdera txanda irekiko duzu zenean, eta ez badago galderarik, nik egingo du lehenengoa, bai, hemen badago galdera bat. Hi there. Hi. Kaixo. My first question is for the... Kaixo, nire lehen galdera zuzendariarentzat da. Hainbat gai ukitzen dira film honetan, ire interesgarriak direnak. Hau da, nolakoa den dueloa, batzutan ez dela bateragarria, batzutan ematen du tradizionatzen ari zarela hildakoa, aurrera jarraitu nahi baldin baduzu. Hau da, ideia bat izan da proiektuaren erdian. Oinarrian, familia bat dago, seme bat galdu zuena, nik ezagutzen nuena, eta nik festa batean nengoenean amari galdetu nion, zemuz joan duelua. Eta pixka bat hitz egin nuen semeari buruz, eta berak pixka bat geroago, gau hartan, kontatu zidan, benetan, eskerrak ematen zidala gure galera hitz egiteagatik eta gure semea hitz egiteagatik, eta benetan harritu nintzen, ez hori entzundakoan. Familiak asko sufritu zuten, eta batzutan ematen du tabua dela norbaiten galera hitz egitea, seme baten galera hitz egitea. Eta galdetu nionea familia ezagutu nezakeen. Eta gainera jakimina neukan, jakiteko nola jarraitzen duen bizitzak horrelako galera handi bat sufritu ondoren. Beraz, familiarekin elkartu nintzen, eta gau hartan elkarrezketa bat izan genuen, familiak eta nik, eta bi anai arrebekin elkartu nintzen, eta gurasoekin, eta azkenean hitz egin genuen oinazea nola bizi daiteke modu desberdinetan. Eta zen zaila izan zen berentzat familia mailan, eta horrela hasi zen guztian niretzat film honetarako. Eta gero hasi nintzen ikertzen beste familia batzuekin, galerak izan zituzten familiekin, edo gazte, familiako pertsona gazte bat galdutakoarekin. Bai, hor galdera bat? Beste galdera bat daukat, azkeneko eszenari dagokionez. Hau da, igotzea eta jaistea gorroto duen batentzat, nola bokatu zuen horrek parke horretan? Norbaitek garrasi egin zuen, edo oka egin zuen, edo zer bere lagunak lan egiten du, edo badu, esate baterako, gu mendi Errusiarrean karrasika hasi ginen, antzezu genuen eta ezin genuen zer esan, ze beldur ginen, ze egia esan velozidadea pixka bat mantxotu egin zen gure arpegiak ondo atera izateko, eta orduan inorketzuen oka egin Errusiar mendian asken ez zen horretan egia esan. Eta ni, antzezleen aurrean negoen monitoriarekin, eta beranz begiratu behar nuen, eta lehen bideiaren ondoren egia esan, ezin nuen ezertxoro ikusi, ze ia botaka egiteko zorian nengoen, baina ez zenak ondo funtzionatu zuen egia esan. Hemen, Alicia, eskerrik asko. Bueno, galdetu nahi nizueke, umoreagatik filman, ze hain gogorra da filma, eta hain delikatua da gaia, eta hain sakona da, txorien kontua asko eskertzen da film honetan. Eta gero ere jakin nahi nuke, ea zuk
desberdin izan balitz pelikula. Hau da, hildako pertsona gaztea izan balitz beste modu batean egingo zenukeen filma? Thank you. Ba, eskerrik asko. Well, I think the film is very much about the different Filmak grief process hitz and egiten watch du it as this oinazearen similar, prozesuaz, eta nik uste dut nahiko antzekoa dela galera bat gertatzen denean. Baina niretzat sekula ez dute bizi izan pertsona gazte baten galera nire aitona amonak galdu nituen, asko maiten nituen, baina ez dut hori ezagutu, eta ezin dut imaginatu zer izan ditekeen pertsona gazte bat galtzea. Ez zait inoiz pasatu. Beraz, nire esperientzia konparatzen baldin badut, oinazearekin izan dudan, eta ezagutu dudan familiarekin ikusi dudana, ez da konparagarria egia esan. Nik uste dut film desberdina izango zela, adibidez, amona galdu izan balute. Horrek ez du esan nahi. Horrek ez du esan nahi, desberdintasunik dagoela dueluan edo oinazean. Deno noizbait biziko dugun zerbait izango da. Eta batzuetan gogorragoa izaten da. Eta umoreari dagokionez, gu gatozen eskualdetik, umore handia dugu gure eskualdean. Eta niretzat garrantzitsua izan da erakustea bizitzaren alderdi guztiak, eta baita ere bizitzaren urrats guztiak erakustea. Eta orduan minutu batean egon zitezken agarrezetan dik 5 minutura ere irribarrea sor daiteke egoera batean. Eta umoreak laguntzen du horretarako. Eta beraz horrek lagundu dit historia kontatzen. Hau da, adibidez, modu zoragarria izan zen, umorea sartzean ikuste du lagundu zuela ere pixka bat arintzen, kontatzen zena, eta familiaren ingurukoek ere zuten umorea erakusteak horre lagundu zuen. Hor beste galderaren badago? Eskerrik asko. Nik antzezle amaren rola egiten duen antzezlearekin hitz egin nahi dut. Nik uste dut pelikula guztian barrurantz gordetzen duela bere oinazea, da momentu batean lertu egiten da. Nahi nuke ama gisa sentitzen duen oinazea hitz egitea film horretan. Ze ama, aita eta alaba elkar laguntzen dute, elkarrekin daude, baina bera oso bakarrik dago, beraz gustatuko litzaidake bere esperientziaz hitz egitea. Niretzat da galdera, bai. Nik nire pertsonaiak pentsatzen du bakarrik egon behar duela, semea hil ondoren. Eta ni nire pertsonaia saiatzen da bere oinaze hori bizitzen, eta uste dut, nik pertsonalki, nik ezingo nukeela nire oinazea kontrolatu berak egiten duen bezala, baina ulertzen dut oso ondo zer egiten duen pertsonaia honek. Nola, ze erantzun duen oinazeren aurrean, zen ikuste dut seme bat edo alaba bat galtzearen min hori, oinaze hori nik uste dut jasan ezina dela. Eta uste dut gainera, ulertu egiten dut oso ondo pertsonaia honen jokabidea, emakume honek bere oinazea kanpoan edo bakarrik landu behar du. Eta gero gainera, esan ezinezkoa da, hala ere. Nik hitz egin dut Fellerrekin askotan, ze gogoratzen naiz, hasieratik berak esan zian amari buruz hitz egin zidan, Freile jadanik hitz eginda zegoen ama eta aita askorekin, beren oinazeari buruz, asko zekien gaiari buruz. Batez ere historia bat kontatu zidan Freilek, eta asko pentsatu nuen horri buruz. Historia hau zen, amak
oso ia lehenengo egunetik oso eraginkorra agertzen zen, eta hiletan ere bai denbora guztian denei laguntzen zien, oso eraginkorra zen, eta emakume horrek hartu zuen anfitrioiaren rola hiletan ere bai, eta horri buruz asko pentsatu nuen, nola izan diteken, nola erantzun dezakeen jendeak, eta ni emakume horrentan oinarritu nintzen pixka bat nire lana egiteko. Dago beste galderarik? Bai, kaixo, niri gustatu zaitze elipsia erabiltzen den, hau da semearen aurpegiarekin, abestiarekin, eta zuzenean pasatzen da momentu batea, non jadanik zendu da. Eta ez da, inondik inora ere erakusten nola hiltzen da, nola zergatik hiltzen den. Pasatu egiten gara duelora zuzenean ulertzen dut hau gioiaren erabaki bat dela. Ez dakit beti horrela planteatu duzun, edo beste aukera batzuk erabili dituzun eskuartean, hau da, edo erabaki zenuen aukera horrela egitea, horrela izan zelako, ideia ona irutu zait, baina gustatuko litzateke jakitea zergatik egin zenuen elipsi hori. Bai, eskerrik asko galderagatik. Bai, hasiera bertatik, garrantzitsua zen niretzat, ez azaltzea heriotzaren zergatia. Eta ni gidoia hasi aurretik ikerketa egiten ari nintzanean, jende berriarekin elkartzen nintzen bakoitzean, ikerketa egiteko gazteren bat galdu zuen jendearekin elkartzen nintzenean, familiaiekin, gehien bat hitz egiten genuen oinaze prozesu individual bati, zer eragin duen familia batean, horrek interesatzen nindun. Baina banekien nola hiltzen beren semea edo bere alaba. Baina pentsatu nuen hori azalduko banu, heriotzaren arrazoia orduan, oso espezifikoa izango zela familia baten kasua erakutsiko nuela, eta nik nahi nion aukera bat eman ikusleari pixka bat bideia honetatik edo egoera horretatik alde egiteko eta oinazean oinarritzeko. Beraz, ez nuen historia espezifiko bat kontatu nahi. Istripu bat izan zela behar bada, edo gaixotasun baten ondorioz, minbiziaren ondorioz hiloten zen. Horri kontatu banu zehatzagoa izango zen, eta orduan pentsatzen nuen zailagoa zela konektatzen emozionalki ikuslearekin horrela eginez gero. Beraz, hori hasiera batik erabaki nuen, Jonasik hitz egin nuen asko nire ekoizlearekin, eta ikerketa prozesuan ere aztertu genuen gai hau. Zenik banekien, ausarta izan bar nuela hori erabakitzen bal nuen, baina pentsatzen genuen zuzena zela, asko hitz egin genuen horri buruz, eta pentsatzen genuen horrela egin bar genuela. Alde batera utzi heriotzaren arrazoiek. Bai, niri hori gustatu zitzaidan gidoia irakurtzean, ez zen nuela esaten nola gertatu zen heriotza. Eta horrela askoz gehiago begiratuko zuen filma horretan oinarrituko ziren, oinazean eta bere garapenean, eta oso ederra iruditu zitzaidan, eta horrela zuten pentsatuko zertaz hiltzen. Nik Oleia Aieteri galdetu nahi diot, lehen bere pertsonaiari buruz hitz egin du pixka bat, galdetu nahi diot, filmaren pertsonaia bakoitzak dueloa modu desberdinean biziarren, egia da zuzendariaren apustua dela kontatzea dena lasaitasunetik. Film horietan ez daude leherketa dramatiko handiak dena nahiko barea da. Hori interpretazio antzezpen mailan nola landu zen duten antzezle gisa, hau da, euste hori oinaz egoera muturreko horretan, ez, seme bat galtzen denean. Bai, hasiko naiz nahi baduzu erantzuten. Nire, zuzendariak oso ondo gidatu ninduen, Frelek, nik egia da ez dut galdu seme bat. Ez du benetan oso gogorra izan behar du seme bat galtzea. Eta aita eta semea oso ondo konektatuta daude, kafea egiten dutelako denda horretan.
Beraz, aitak espero du semeak jarraitu egingo duela dendarekin, negozioarekin. Beraz, aitarentzat xok erabatekoa da semea galtzea. Eta, beraz, elizatxo bat aldaretxo bat egiten du beren egutegian semearekin hitz egin nahi izateko, ze oinazea beretzat gordetzen baitu askotan. Eta orduan bere alabarekin konektatu egiten du hitz egiteko aukera dutelako. Eta nik horrela ikusten dut. Aitaren eta semearen arteko konexioa. Ederki? Ez galdera gogoratzen, ez galdera da, pertsonaiak naiz eta dueloa bizi, galera modu desberdinetan bizi, egia da filma beti oso tonu lasaia duela, ez dagola gora bera dramatiko handirik, gauza oso modu egunerokoan eta lasaian kontatzen dira. Eta nire zerantza hori zen, antzezpen mailan nola landu dituzuen zuen pertsonaiak, ze ez da erraza hain gauza gogor batetaz hitz egitea, trauma horren gogor batez hitz egiteaz lasaitasunetik. Bai, nire ustez ikaragarria dago esatea, baina nik uste dut bikote ezkondu askoren artean oso gogorra izan behar duela. Beraiek adiskideak dira, bikote hau adiskideak dira, senar-emazteak oso lagun gisa moldatzen dira. Eta uste dut erronka ikaragarria dela horrela esan baditeke. Baina guk egin genuenean, filma egin genuenean, nire lana zen amaren ikuspuntutik ikustea, gertatutakoa. Eta bera ahalegintzen zen, eraginkorra izaten, saiatzen da egunero egin behar dena, eta gogor eusten dio egunerokotasunari, hori eutsi nahi dio bizitzaren egunerokotasunari, eta oinazea giltzapetu egin nahi du, eta senarra guztiz kontrakoa egiten du. Beraz, nik esaten dut, edo ulertzen dut, bera amak pentsatzen du, benetan nardargarria dela gizona, benetan haserretu egiten du. Beraz, nire haserreari eutsi egin behar diotze askotan, berarekin haserretu egiten baina ez filman. Hau da, Frelek nahi zuen filman, Frelek kontatu nahi zuen bakoitzaren historia, amaren historia, alabaren historia eta aitaren historia. Eta beraz, ikusleen historioa ere kontatu nahi zuen Frelek. Eta nik ezagutu izan dut nire historia nire ikuspegitik ikusten zuen, amaren ikuspegitik naiz eta gizon bat izan. Nik ezagutu nuen gizon bat esan zidana, nik horrela sentitzen ditzen. Nik ezin nuen oinazearekin, ni urteak eta urteak eman nituen zerbaitek barruan lertu arte. Eta baita ere beste ikuspegia zuen jendea ere ezagutu nuen. Hau da, oinazean bizi izan zirenak urteetan. Baina bai, ulertzen dut amaren ikuspegia ze nirea izango bailitzateke, edo nire erronka izan baitzen, eta nik ulertzen nuen antzezpena. Dibortziatu zitezkeen, ere bai, baina ez ziren dibortziatu, zorionez. Ni privilegio handia izan da historia hau kontatzea, aukera hori kontatzea, oinaze historia hau kontatzea. Eta oso pozik nago, ez zuzendariak erabakizuelako, Frelek erabakizuelako, modu errealistikoan kontatzea historia. Eta ez zuen leherketa emozionalez bete baizik, eta berak pentsatu egin zuen nola aurregengo, odo nola erantzuten du jende arruntak horrelako gauza bati. Eta bai, gora berak daude, noski,
Eta gorabera handiak gertatzen dira horrelako egoera batean. Eta zer egiten dute, eguneroko lanak egiten dituzte, lanera joaten dira, eta egin dezaketen gauza bakarra da, bere sentimenduak landu. Eta gustatu zait modu errealistan kontatu duelako historia, eta erakutsi duelako bizitza nolakoa den benetan. Eskerrik asko. Ez dakit beste galderarikote dagoen, bai? Bueno, zorionak, filma delikatua da eta oso ondo landuta dago gaia. Kontsultatu nahi nizueke gure bizitza gero eta individualagoa da eta asko harritzen nau komunitate espiritu hori filman auzokoekin, ingurukoekin, familian eta benetan galdetu nahi nizueke benetan Danimarkan Jutlandian esaten duzuen bezala hori han gertatzen da, erori Kopenhagen gertatzen da, ze ematen du hain gaur egun bizi dugun egoera globalizatu batean, harritu egin nau, hain zinema komunitatea zitz egiten duen zinema edo film bat ikustea. Bueno, eskerrik asko zure galderagatik, bai. 21 urtez bizi izan Jutlandian eta beste hainbeste Kopenhagen, eta bai, aldea badago. Hau da, zein modutan bizi garen, eta pensatzen den munduan ere ondo da, horrela izango da. Hiri handi batean bizi zara, asko zer jendeago bizi da, eta behar bada ez duzu zure auzoko asunto ezagutzen. Baina Jutlandian bizi bat zera, Hego Jutlandian bizi bat zera, bueno, asko goten zea kiloldegira, jendea ezagutzen duzu, eta baita ere tokiko dendak ere ezagutzen dituzu, jendea agertzen da. Dendoietan, joaten dira kafea erostea adibidez etxetara, baina baita ere marmarrean ibiltzea, eta beraz, Jutlandiako erretratu nahiko erreala da, gomendatzen dut han bizitzea. Eta komunitate atsegina da, eta nik beti sentitzen dutan nagoenean konexio handi bat, lotura handi bat sentitzen dut herritarren, hango biztanleen artean. Eta ondorioz, askoz ere begibistakoagoa bihurtzen da norbait galtzen duzunean. Eta bapatean horrez daudenean, hau da lotura sendoak izan ditzakezu zure auzokoekin, esate baterako kalearen beste aldea igarotzen direnean, beste aldea erabiltzea elkarrizketak ez izateko. Hau da, estutasun hori sentitzeko, eta hori nahiko mingarri izan diteke ingurukoek edo laguntzen ez badizute. Herrialde osoko familiekin hitz egin dut, galera bat izan dutenak, eta asko ateratzen zen hori toki komunitatetan, hau da, horrelako laguntasuna sentitu ditekela komunitate txiki batean. Ez dakit beste galderarikote dagoen? Bai, nire buruari galdetzen ari nintzen, badaki ze garrantzia duen kafeak, Danimarkar jendea kafea hartzen ari daten gabe. Hemen pixkat harritu egiten gaitu. Ze ez dugu lertzen, zergatik ez zaudeten histeriko egun osoan, guk kainak hartzen ditugu eta oso ondo doakigu. Kafea. Eta gero espero nuen gutxienez neskak umea bat eukitzea, baina hori ere ez da gertatzen, anaia galdu duenez gero. Eta bat izatea. Eta Down sindromea duten aurrak zaintzera dedikatzen da. Eta puntu horiek, hain errosier medikoak direnak, oso ondo lotuta josiak daude. Eta nola baiteko olatu bat sortzen dute istorioa bilduz. Gustatuko litzaidake 3 gai horiei buruz hitz egitea, niretzat oso garrantzitsuak baitira. Bai, kafearen kontua. Kafea dator, ni oso kafezalea naiz. Asko edaten dut. Baina nik nire aitarekin lan egiten nuen
some of the Jutlandian things, happening berak zuen there, denda instead batean, of coffee, we always had eta a fight guk about dog food. I wanted to try to aberea sell a new denda dog bat food, zuen iraitak, eta hor but I beti borrokan couldn't ibiltzen because nintzen the iraiterekin, customers wanted the old one. abere That's the janariaren dog was inguruan, beti nahi zuten and erosi I betiko thought about janaria what aldatu should gabe. this be. Eta, bueno, I decided okorritu on, zitzaidan, coffee, pentsatu zitzaidan, abere denda and bat jarri also ordez, this, kafe denda bat jartzea. skill of Eta coffee making, because it's gainea, always been, beti izan da niretzat like, gainera, erronka bat sometimes in kafe Danish, berriak it used to be ezagutzea, about that, eta things, doesn't really develop when it comes eta to the outcasts places. But we don't experience that guk- because where we film at the baina roast hau thing where they guk roast the bizi coffee, dugu, that's a bizi place, dugu horrelako egoera bat. of course Eta there's noski, just as big as an interest. interesa handia dut kafe desberdintasun horietan. Eta herrialdearen parte horretan, bai, kafea asko konsumitzen da. Eta hori izan da nik sartu dudan gauza bat. And what was your one, Eta sorry, zintzen beste galdera? besides the coffee? Kafeaz gainera? Oh, yeah. Aurra ez dela orduan gelditzen. Sí, preguntaba sobre... Bai, por qué hay galdetzen toda nuen esta trama zergatik sobre dagoen trama hau dana inseminación, inseminazioaren sí que inguruan, al final pertsonaia baten no inguruan. sabemos cómo Eta azkenean ez dakigu zer gertatzen den, bai izan Al zitekeen behar final bada feliz, ¿no? amaiera zoriontsu Alguien bat, que ez? tiene un Azkenean mal aurdun tiempo gelditzea y está anaia galdu dejar- duelako. dejar abierta esta- Eta irekia esta uzten trama. duzu trama hori, ez? Otra cosa. Neska ez dakigu ez da aurdun gelditzen. Vil du ellers, ja? Yeah, well, Bai, I did some research also. ikerketa pixka bat egin dut bikoten inguruan, aurdun gelditu nahi duten bikoten inguruan, eta kosta egiten zaienak aurdun gelditzen. Eta nik historia kontatu nahi nuen, oinazearen historia kontatu nahi nuen urtebeteko epean. Eta nik familia askorekin hitz egin dut, esan dizudan bezala. Eta gauzak, bueno, azkenean pixkanaka errazago bihurtzen dira, lanera joan behar duzu, eta gauza praktikoak ere egin behar dira, naiz eta horrelako gauza ikaragarri bat gertatu. Eta eta 6-12 bete bitartean, gauzak askoz naturalago behartzen dira, baina oinazea ere beti gelditzen da hor betiko. Eta nik ikerketa egin nuenean ikusteko bazer dan aurdun gelditzeko prozesua, urte gehiago behar izaten dira normalean aurdun gelditzeko. Niretzat garrantzitsuena zen historia erreala eta naturala izatea. Eta pentsatu nuen amaiera okerra izango litzatekeela erakustea neska aurdun gelditzen dela. Ze emango nioke irudi bat ikusleari zenbat zoriontsu dela eta gauzak ondo doazera, baina hori ez da benetan gertatzen dena, hori ez da errealismoa. Hau da, horrelako oinaze baten aurrean gauzak ez dira ondo bukatzen, batez ere pertsona gazte bat galtzen duzunean. Beraz, nik nuen amaiera zoriontsu bat eman nahi, ez nuen hori amaieran azaldu nahi. Beraz, bueno, uste dut aurren bat izango dutela noizbait. Eta, bueno, eta nik uste dut norbaitek esaten duela momenturen batean izan, egon ditekela, baina nik ez ditut erantzun guztiak eman nahi. Nik nahi dut ikuslea historiaren parte izatea. Nik, bai, barkatu, nik nahi nuen ikusleak interpretatzea beraiek ikusten zutena. Bai. Beraz, bitan zigortu zenuen, barkatu, mikrofonoa berda. Baina, bueno, hor esperantza oraindik ere badute, eta oraindik gazteak dira, nik uste dut Lili eta bere senarrak, gainera horrek lagundu egiten dio aurrera egiten, eta gainerako familiak, esperantza ere badu horren inguruan, beraz badaukate zerbait baikorra pentsatzeko. Sekula ez dute desagarraziko oinazea, baina hor bat dute esperantza bat behintzat, eta hor bat zoragarria izango litzateke mundu guztiarentzat, baina ez da horrela gertatzen.
norbait hiltzen da eta norbait jaiotzen da, bai. A mí yo creo que sería una pena tener... Bueno, pena bat izango litzateke talde osoa hemen egotea eta ez galdetzea Jonas Bagger ekoizleari nola erabaki zuen inplikatzea pelikula honetan. Nik uste dut aldaketa asko gertatzen ari direla zineman eta ez daudela horren beste ekoizle apustu egiten dutenak, hain historio kompleksuetan, hain beste geruza dutenak eta lantzen dituztenak gai gogor hauek, adibidez galeren gaia, eta nik filma ikustean iruditu zait taldeko kide guztiak sinetsi egin dutela asko filma honetan, hau da komunitate batetik sortu dela eta sinetsi egin duzuela filman. Gustatuko litzaidake zu ekoizle zaren aldetik nahi duzu zure filma ahalik eta gehien ikustea eta funtzionatzea. Eta apustu egin duzu, beraz, zergatik erabaki zenuen proiektu honetan sartzea, ekoizle gisa, momentu batean, non ematen duen apustu handiago bat dagoela entretenimendu arinago bat egiteko, eta pelikula hau sakona da, oso humanista, eta gauza interesgarriei buruz hitz egiten duena, egunero bizi ditugunak, baina egiten du oso modu serioan eta oso modu sendoan. Bai, eskerrik asko galderagatik. Bai, ea errezagoa den egitea film komertzialak, bai, behar bada bai. Baina niri zoragarri eruditzen zitzaidan proiektua. Ze Freleren filmak ikusita nengoen, eta iruditzen zitzaidan oso zuzendari talentuduna zela. Eta nahi genion askatasun osoa eman, Freleri. Eta industriaren parte handi bat oso inoarentuta dago film bizkorretan, errezetan eta komertzialetan. Baina guk gure munduaren zatian, zorionez, gai gara filmak finantzatzeko, egin ditugun filmak finantzatzeko, barrutik kanpora datozenak, hau da, gidoilaritik eta zuzendaritik datozen historia kontatzeko, eta ez ikusleak ikusi nahi dituzten filmak egiteko. Beraz, Frele babestu genuen eta bere proiektua ere bai, gustatu zitzaigun, eta oinazea hitz egitea, eta gai zaila da, baina artistikoki oso modu egokia izan du kontatzeko. Hau da, esateko modu hori, gidoia irakurri nuenean, Frelen estiloa erakusten ezagutzen baduzue, pentsatu zinezak zergatik tratatu beharko nuke, egin beharko nuke lau, baina oso modu artistikoa du kontatzeko historioa eta zentzua du bere idazteko moduak eta oso erraza izan da Frelerekin lan egitea eta gainera hirugarren film honetan ez da batere komertziala, ez genuen komertziala egin nahi. Guk nahi genuen erakutsi beste egiteko modu bat. Nik ziur egon nahi nuen parte hartuko zuten kideak ez zirela komertzialtasuna eroriko. Zinema arte lan kolaboratiboa da, eta oso garrantzitsua da zuzendariari laguntzea gaur egun eta bere nahi hori ondo babestea. Beraz, castinga eta talde aukeratu genuenean, denak pixkanaka atzera egin zuten denak eta Freleren ideia nagusitu zen guztian, diseinuan, noran filmatu bertzen, nola egin bertziren gauzak. Eta ahalmen guztiak eman genizkion Freleri. Guk nahi genuen Freleren filma bat izan zedin eta oso garrantzitsua zen hori guretzat. Hau da, etzegola bigarren pertsona bat arte arlokoa interpretatuko zukeena Frelerek nahi zuena, baizik eta guretzat garrantzitsua zen Frelek nahi zuena egin zezan. Eta aldi berean, filmatu zuenean,
bere buruan zuena egin zuen, beraz guztiak bazuen zentzua horrela. Eta espero du lanean jarraituko dugula horrela Frelerekin, eta espero du jarraituko dugula horrelako filmak babesten jarraituko dugula. Naiz eta komertzialak ez izan, baina bi aldeak behar ditugu beti zinemagintzan nire ustez. No sé si hay una última. Ez dakit azken galdera bat ote dagoen. Sí, pues aquí. Vale. Hi again. Kaixo berriro. Question is mainly Nire for the actors, galdera da and also antzesleentzat, for batez ere baita ere the zuzendariarentzat. I was thinking, this is Ikusi dudanean oso tristea iruditu zait, oso gogorra iruditu zait ikusi duena, ze pentsatzen du ze gogorra izango zen zuentzat. Nola egin duzue, lan egin duzue hori antzezteko filmatu duzuenean? Bai, bai, zaila da olako lan bat egitea, baina Frelek gida batzuk egin zituen guretzat, berak zekielako eta badakielako oinazean nola erakutsi behar zen filmatzeko orduan. Eta batzuetan, nik benetan nahi nuen nire negarrak bota eta nire modura egin nahi nuen, baina Frelek esaten zidan ezetz. Mantentzeko oinazea, mantentzeko nik adirazi nahi nuen hori. Eta beraz nik filma bukatu zenean, banekien ona izango zela eta banekien oinaze ura barrutik joan zela eta ez barrurantz eta ez kanporantz. Beraz zuek ikusle gisa ikusi duzue gure oinazea gu ikusita, besterik gabe. Beraz Freleren egiteko modua izan da. Eta oso pozik nago horregatik. Hori da, bai, nik dudan lan egiteko modua. Bai, hau da, ze gogorra izan zen guretzat hori egunero egitea, eta bai, noski oso gogorra izan zen historio hori egitea, baina gidoia izan genuen denbora luzean, eta etengabe irakurri genuen, eta gero Frelerekin hitz egin genuen, eta komentatu egiten genuen nola egin nahi genituen eszenak. Eta nolabait zure parte bihurtzen da gidoia, baina oraindik gai izan behar duzu alde batera ustea, moztu esaten duenan zuzendariak. Beraz, gogorra da horretan nabigatzea, baina prestalanetan bera oso ona da. Gainera, prestaketan laguntzen. Eta nolabait pixka bat gordegin behar duzu eta atera berak eskatzen duenean, baina egun batzu bai besteak baino luzeagoak ziren, baina barreak eta ere izan genituen, ondo pasa genuen ere bai. Bai, ala izan zen. Garrantzitsua bai. Bai, eta niretzat nik banekien erronka zela antzezleak egoera horretan jartzea, gogo egoera horretan jartzea. Baina zorionez mundu guztia oso, antzezleak oso onak ziren, konzentrazio maila oso altua zuten eszenak egiteko orduan. Baina baita ere antzezleak moldatu egin ziren une egokiak aurkitzeko, konexio pertsonalak aurkitzeko eszena artean, take artean aurkitzen zituzten bere momentuak, eta nik uste dut eszenatoki batean, estimatu egiten dela lan ingurunea zoriontsua izatea ere bai, alaia izatea, izan ere gure lana errazagoa bihurtzen da komunitatea sortzeko orduan, lasaitu zaitezke, elkarrekin lan egiten dugu, eta bai, eta honena zen denok elkarrekin bizi izan ginela hainbat astetan, Jutlandia hegoaldean, gehienak Kopenhagen bizi gara,
eta at a hotel. eta hotel batean elkartu ginen denak, elkarrekin afaltzen genuen, gauero, eta elkarrekin geunden. Eta asteburuan ere jende asko gelditzen zen hotelean, bai kastina, bai taldea, eta horrek errazagoa egin zuen horrelako material batekin lan egitea. Eta, bai, emozioak lantzea. Want to say, Bakarrik esan nahi dut, not have talked about that, but esan nahi dut, we are all, us Gu- and Fano too, eta denok south of Denmark. Danimarka hegoaldekoak garela, beraz, Way to badugu modu berezi bat elkarrekin komunikatzeko modu berezia. Elkar ezagutzen dugu eskualde berekoak garelako eta horrek lagundu egin digu segurenez film hau egiteko. Bai. I think, I think it was really Uste dut being in this. batzuetan gogorra zela oinaze hau etengabe bizitzea. Baina ikasi nuen, As you can see, I'm quite old. So bueno, ikusten duzuenez zahar xamarra naiz eta antzezpen eskolan ikasi nuen, garai batean oso garrantzitsua dela, dena delakoa egiten ari zaren pertsonaia, kanpora ustea, kanpan ustea. I walk a lot. Hau da, ni asko ibiltzen naiz, eta Actually like the mother. amaren antzera, Come to think of. bai, egia esan. It's very Asko gustatzen zait ibiltzea, eta orduan pixka bat kanpora, zure sistematik kanpo ateratzea. Ze, bueno, bazkaltzeko momentutan, eta garrantzitsua da barre egitea, eta oinaze hori kanpora ateratzea, eta horrela zure burua lasaitzeko, eta zure gorputza lasaitzeko, eta zure gorputza burua freskatzeko. Naiz eta gero berriro bueltatu sorrow. beste oinaze estena bat filmatu. Baina hori egiten baduzu, atsedenak hartutzen bai baituzu, bueno, garrantzitsua da kanpora eta barrura irten, sartu irtenak egitea. Eta gainera pastel asko jan genuen. Bai, eta nire amak egin zituen tarta pastel guztiak oso goxoak ziren egia esan. Bai, bai, baina egia esan oso emozionala izan zen film hau egitea, eta gauza tekniko asko erabaki behar nituen ala ere, eta nire aginduak eman behar nituen, noski zuzendari gisa, baina oso emozionala zen, emozioak ordantza zeuden egunero, eta batzuetan gogorra izan zen, beraz, estena batzutara itzuli behar izan nuen hobeto lantzeko, eta bai, bueno, saiatu nintzen modu egokin arkitzen, esena bakoitza kontatzeko. Bai, esan behar dut gainera, gu antzezlea garela. Beraz, imagina dezakegu nolakoa den. Beraz, lana egunero bukatzen duenean gu ez gaude triste gau osoan eta horrengo gunean, gu antzezlea gara. Ados, bai, bai. Bueno, si no hay ninguna... Bueno, ez badago galdera gehiagoren ikuste dute azalpen honekin, Con esta bonita aclaración... azalpen politonekin, amaitu dezakegula prentxarreko hau eskerrik asko, filmeko taldeari, zorionak zuen film ederragatik, zorionak eta eskerrik asko hemen egoteagatik, txalo bero bat. Thank you so much.